aurreko iraiaren bian, Washingtonen hasi ziren Israeldar eta Palestinarren arteko negoziazioak eta zuzenak hilabete baino lehen eten dira. Israelek iraiaren 26an koloniak eraikitzeko debekua bukatutzat eman zuen, eta honek Mahmud Abbas, Palestinako gobernu buruak, negoziazio maila ustea ekarri zuen. Palestinako lurretan dauden judutar koloniak dira, momentu honetan bi aldeen arteko gatazka nagusia. Israeldarrek eraikitzaren alde egiten dute, nahiz eta modu mugatuan izan, eta besterik palestinarrek argi diote. Ez dute hitz egingo lan makinak behin betiko gelditzen diren arte. Beti Tel Aviven alde egin duen Amerikako Estatu Batuek ere bere aliatuari kolonizazioa gelditzeko eskatu egin dio, bake prozesuak aurrera egin dezan. Kolonoak bloke heterogeneo bat dira. Zisjordania eta Jerusalen ekialde bizi diren milioi erdi pertsona dira. Daniel Dayan da hauen burua. Berak argi du, oraingo status quo mantentzea dela helburua. Palestinarrekin hizketaldi guztiak moztu eta irekitzen jarraitzearen aldeko apostua da hauena. Zaila da kolonietan bizi diren guztiei kalifikatzaile berdinak jartzea. Ia gauza guztietan ezberdinak dira, baita fanatismo mailan ere, ideologikoki, gehiengoa Israelgo aukera politikoen eskuinaldean kokatzen da. Naiz eta hauetako 50.000 bakarrik izan kolono ideologiko bezala ezagutuak. Hau da, Palestinako lurrak jainkoak Abraham eman izanagatik koloniak eraikitzea zilegi dela pentsatzen dutenak. Bestalde, kolono askok diote oraingo etxetatik leku lasaiago batera bizitzera joango liratekeela hortarako dirua balute. Tel Avivera adibidez. Baina egun kolonietan bizitzen jarraitzen dute. Gobernu hebrearrak ematen dituen laguntzagatik. Azken 40 urte hauetan, kolono kopurua 500 aldiz biderkatu da. Orain, lur palestinarren 142 okupatzen dute. Kolonizazio honek, bi estatu sortzearen aurka arriskuan jartzen du. Izan ere, zaila da imaginatzea, Israel gobernua horrelako muntzu bat zuntzitzen ausartuko dela.